Bueno, hau da deialdi bat Euskal Herriko artista guztientzat. Nahi duzue olako harrera bat izan Txinan, aurkeztu zaitezte, guazen Txinara programara. Gu nahi dugu Txinaldean Euskal Artisten lana sustantu. Eta horretarako, ba hori, ba, bidali proiektu bat gure web horriara, mastudiobeijing.com, eta horri gartazu informazio guzia. Behar ditugu proiektuak, bila betetan Txinan garatuko diren proiektuak, eta jendea ba hori gogoekin lan egiteko Txinan eta bere proiektu artistikoak garatzen. 2012 urtean ba bi proiektu operatu zituzten, bata Ismael Iglesias pintore durangarrena eta bestea ba nik aurkeztu nuen bueno pelikula edo zine proiektu bat. Eta uztailaren amaiera jun eta irailaren amaiera arte ba bilabete eman dituen Beijingen MA Studioan Judasekin batera da proiektu bat garatzen. Proiektu nahiko nazia edo arraroa da, batetik kung fu pelikulak. Bueno, nik askotan definitzen dut edo kung fuak Nouvelle Vague-a ezagutu zueneko pelikula izango dela, ez? Edo egunen batean, amaitzen dugunean, horrelako zerbait izango da. Eta bueno, berez oso, nire ustez oso esperientzia aberasgarria da. Ezakit, gaur egun eta bizi, normalki ja bizi dugun bizi garen moduan, eta behintzat, bueno, adin bat ja betetzen hasten garen unean, esperientzia berriak eta bila beteko horrelako tarteak hartu alizatea, eta oso modu askean lan egitea, kriston aukera da. Eta guazen Txinara proiektuak, eta MA Studioak zuzen hori eskaintzen dizu, ez? Bila betez, pixka bat, bada beste planeta batea jutea bezala, eta iaia zerotik hasita proiektuak garatzen, eta lako, bueno, Judasek esartzen duen moduan, laborategi moduko batean jardutea, ez? Polita da, hori, zuke normalean, Euskal Herrian dauzen artistan, normalean beti egotu lanean leku eroso batean, bere ingurunea daukatea, ez dakitzea, eta bueno, hortik anatetzea, eta ikusten zer egin dezakezun, beste herrialde batean, ez askotan Txina iburu ez dakigun gauz guzileak, ara jatzen garenean, erortzen dira, ez da fiskate ezagutzea beste hiri bat, eta zu zeure burua ezagutu ere bai, leku ezberdin batean lan. Bai, gainera, bueno, zentzu horretan ere, aurreritziak apurtzeko oso baliagarria da, ni lehendabiziko aldia da Txinara jotea naizela eta bueno joan aurretik Txina zuen ikuspegia eta bertan bilarte pasa ostean dudana guztiz aldatuta, ez? Horretan ere hori aipatutako Debalderekin egin dugun kolaborazio horretan ere oso ondo azaltzen da Judasek editore gonbidatu lan egin zuen lanean beste Txina bat ez beste bat baizik eta benetako Txina existitzen dela eta handik kanpo du bizi deguna da ziurrenik hemendik kanpo euskaldunak ikusten dituzten moduan, eh? Denak dira artzainak, denak dira bertsolariak eta guztiak bat txapelarekin zizten aurrean korrika, ez? Guk askotan Txinarekiko dokago ikuspegia igualtxoa da. Eta gara iristen zea eta bada mundu bat gorborka dagoena, jende gazte pila bat, gauza piloa egiten. Eta, bueno, zentzorretan ere, aberesgarri izan da proiektuan, zezu bazo bat zerbait egitera, baina gero egunero kotasunak, eta gertan ikusitakoan, bideratzen zaitu beste gauza berrietara eta bide berriak ere hartzea, ez. Dudari gabe, beste pertsona ezagutu zu, beste mundu bat ezagutzen duzu, eta esperientzia aberesgarri hori ezin da diruakin ordaindu, ez? Ordaintzen duzu, egiten dituzun lanarekin. Bai, ez da da bakarrik esperientzia artistiko bat, baizik eta bada esperientzia, bueno, bizi esperientzia bat, esperientzia vital bat, ez? Eta, bueno, nire uste ez... Etorri bat zaite, aurkeztu proiektu bat eta guazen Txinara. Bueno, akaso ez da dinei hori aurkeztu, nire jugo naiz berriro eta egingo dugu zerbait. Venga, guazen Txinara.